orain arte, guk izan dugun bai hezkuntza sistemak eta bai edozein beste eremuetan emandan formazioan, ikuspegia izan da batez be sistema produktiboari erantzutea, irakasleak eramaten zituen bere edukiak prestatuta, momentu berean, leku berean eta mundu guztiari gauza bera emateko. Eta gaur egungo gizartean beharrak beste batzuk diez eta ikusten dena da inputak eta edukiak eskuratzeko oso modu desberdinak dauzela. Orduan, irakaslearen rola aldatzen da eta horrexegatik orain deitzen diegu errastailea. Orain, hor dagoen figura horrek taldea bideratzen jakin beharko luke. Hau da, ezagutu behar du oso ondo taldeetan ematen dizen prozesuak. Eta prozesu horiek zelan erraztu taldekide bakoitzak bere garapen propioa egin ahal izateko. Orain eskatzen bada konpetentzia transversalagoak edo zeharkakoagoak lantzea, orduan erabili behar ditugu beste estrategia batzuk, beste teknika batzuk, beste testuinguru batzuk, baina zelan egiten dugu hori. Bilatu beharko genuke modu bat ere irakasle berriak edo formatzaile berriak trebetasun hauetan kokatzea. 2002an hasi ginela gure lehenengo berrikuntzekin, precisamente hori lortzeko ezin dugu formatu irakaslea modu tradizional baten eta gero eskatu umeekin egin behar dela beste modu baten. Eta horrekin lotut ere pentsatzen dugu ez dela bakarrik eskola mailan eta eremu hortan eta konpetentzia horiek hain orokorrak izan da formazio eremu desberdinetan garatu behar dizela. Etorkizuneko erronka izango litzake behingoz formatzaile guztiek izatea errastaileak. Ahaztea gu garela adituak, irakasleok, eta pentsatzea lagundu behar ditugula pertsona guztiak bere prozesua eraikitzen. Eta nik uste dut hori oso posiblea dela.